Iratxa, banengoen bani hemen kaka usaina zegoela. Beira, nor dugun hemen, Helsinkiko Mari Ergela. Motza denez galdu eginda eta sartu da gure auzoan nahi gabe. Nahi gabe, joe, haze leherno. Alde hemendik txerrizikin ustela lakoak, hau gurea da. Entzun alduzu hori Iratxe, leherdeko pera zornetzu, honek hemendik bota nahi gaitu. Zer mukizuak, azkenengo aldiz eskatuko dizuet. Alde hemendik putre ziztrin madarikatuak, leku hau gurea da. Begira, Mari Petral, aspertzen hasita naukazu. Gu hemen geratuko gara, beraz aspa. Zu zaude isilik Iratxo alakoa. Bai, Ni Iratxoa! Duk, ze uste dezu? Txakur ipurdiani? Iratxoa kabro eskola gabea. Zer esan duzu? Hemen dagoen aztakirden bakarra zu zara. Zornekaiku, nazkagarra alakoa. Pergela. Hasta kioa. Mari Petral. Aztakume ustel malarikatua. Bergel alakoa. Azteizirin poltza ustela zaretela. Barkatu. Aditza horrek ez oker ezberdin behar. Zer esan nahi duzu? Bakazu horretan ezin duzu zaretela esan ez da. Zaretena behar luke ez da. Bai, egia, mila esker, Ez horregatik. Bestela irainak ez daude zentzurik. Eikat. urte askotarako? Bai. Iker, nirekin ala hoiakin zaude. Tontola piko hori. Ni lagundu behar gauzu. Bai, baina hau euskal gramatikako zalantza da. Irainak baino garantzitsukoa da. Bueno, horrekin arrazoi duzu. Orduan, a ber, zergatik dago zaretela gaizki hor? Baina orduan ez duke zaretela gaizki. Ez da esaldia alda dezake. Ez, hau argitu behar dugu. Ados, zaretena orduan? Ea, zaretena, ala zarete. Gramatika irainak baino garrantzitsuagoa alda. Ez aldugu behar horrelakorik, hizkuntza egunerokoaren parte izan dadin. Euskara ez da bakarrik hizkuntza zuzen eta akademiko bat. Etxean, kalean eta lagun artean ere erabil daiteke. Fuck you, asshole. Aki bisa! Satana perkele jumalauta! Mierda, joder! Horiek, kaka zaharra, zakurraren putza, zirin poltza zornetzu alakoa, baino gogorrakoak aldera? Ez alda izango erabilera falta daukatela? Euskararen aukerak zinez dira zapalak. Helsinki edo non? Erabili euskara. Kontxo.